Zaborra. Bueno, pues... Gure politikariek okerrago pasatzen zuten ordu txikitanen, hauteskunde aurreko debatean baino. Ibarretxe gizajoa behintzat larri ibili zen birziklapenaren probarekin. Eta birziklatzen alduzue? Bai. Bai. Bai? Bai. A ber, zuk aukeratu, zein, honekin hasiko garagian. A ber, suabizantean, nora? Suabizantea, plastikoa. Plastikoa? Hemenez. Plastikoa? Ipiniko kartuia, hemen basura, normala. Ez dakit, ongi ari zaren, Bueno, a ber, ipiniko lan. Hor. Ez dakit ba, hor normalen kartoia izaten da. Ibarretxe jauna, ordun lagunduko izut, Hau, ez ga ongi hasi, Cuidadito, hau, honea. Kartoia, non sartuko dugu? Ongi, artista. Ipiniko nuko eman. Ederki, hori ja. Platanoa, non? Amen. Ederki, lehendabiziko pixko kosteza, joio. Kristala? Amigo. Abai, tapa. Egia. Ze pixtia naizen.